Lezo Jaizkibel mendi lasterketaren 6. edizioa izango da otsailaren 24ean. Lasterketa goizeko 10etan hasiko da Lezoko Santo Kristo plazan eta amaitu ere bertan egingo da. 14 kilometro, 1200 metroko desnibel metatua eta 200 metroko ibilbidea izango dute parte hartzaileek. Antolatzaileak oso gustura daude jendearen inskripzioekin. Goranzkoa dela azpimarratu dute. Lehenengo urtea da, beti esan dugu ez, nahi genula herrian karre bat antolatu, bertan kirola sustatzeko edo mendizaletasun hori sustatzeko ez. Eta aurten bereziki harritutak ditu gea, porque beti Lezo inskripzio kontutan beti izan da laugarren herria, 3. herria, aurreko urten ja 2. herri inskriptuena izan zen, baina ja aurten 75 pertsona apuntatu direna herrikoak. Horrek esan nahi du, inskripzio gehien jaso dien herria Lezo izan dela ez. Eta hori guretzat egia esan oso garrantzitsua da. Lehenengo ediziotik aurtenera doblatu egin dela emakumeen presentzia. Aurten inoiz bino gehiago 59 emakumeek parte hartuko dute, lasterketa guztia kontatuta 117 izango litzake, beste mendi lasterketakin alderatuz nehitzen zen portzentaje nahiko altuagoa dela, bestekin konparatuz. Aurreko urten 51 eta lehenengo edizioan 30. Horrek esan nahi du, gorakada egia esan oso handia dela. Aurtengo edizioan lasterketaz gain Tor filma emango dute otsailaren 22an arratsaldeko 7 Lezoko Gezala auditorioan. Eta aurten 4 neska futbolarista omenduko dituzte. Edurne Osa, Lierni Oiaga, Ane Mugartza eta Ainara Herrero. Bestalde aurtengo lasterketa aurreko urtekoarekin konparatuta azkarragoa espero dute. Orduan aurten dirudienez, eguraldi ona ematen nahi dira aste honetan ere, pentsatzen dugu ibilbidea ongo dela gozatzeko eta pixka bat azkartu egingo da karrera. Beste alde hortatik beti bezala jarraituko dugu, zu ebakiko tarteko kronometraje hori dugu, hor bai neska eta bai mutileentzako dago sari bat, denbora bera egiten duna, 250 voluntario, gehi beste 300, herri mailan ja hartu du bere puntua, ez da gure helburuetako bat ere izan. Antolakuntza aldetik zen helburu bat, lasterketa baten ematen duna kirola aldetikan, kirola alorrean, baina gero herri mailan ere nik uste aportatzen nahi dela herriai. Aurtengo edizioan ere Eurosolidarioa egingo dute eta jasotako dirua Surprise Fundazioarentzat izango da. Baina dirua emateaz gain kontzientzia piztu nahi dute. Horretarako saiatuko dira ahalik eta plastiko gutxien kontsumitzen.